Apandoni. Bueno, menekartu gara, Pasai Donibaneko txoko eder honetan, zure musikabidea ezagutuko dugu, batez ere argitaratu zuen azken diskoa, eta horretarako txoko eder batera eramango gaituzu ez, goazen aurrera. Herri txiki xume honetan Itza taldaria Atzerriak motutu digu Mintza Apandoni, hemen elkartu gara, zure musikabidea errepasatuko dugu elkarrizketa honetan, eta batez ere sakonduko dugu argitaratu berri duzun azkeneko diskoan. Hasteko eta behin, noiz hasi zinen musika mundu honetan? 12-13 urte nituela, ikusi nun telebistan norbait gitarra jotzen, eta esan nun hau nahi dut, hau guai dago. Eta nien nintzen prestiski ume bat nahiko guaia, eta orduan esan nun, honekin igual ez dakit lagun gehiago ingo txut, edo. Eta kontua da, hasi nitzela gitarra klasetara joaten. Eta orduan ja etxean orduak sartu nituen, eta gero ezagutu nituen Donostiko Leizegorriako lagunak. Eta hor jam sesionak eta egiten ziren, eta pixka bat zirkuito hortan sartu nintzen beranduxeago. Eta bueno, hortikan aurrera musikariak ezagutzen joan, musikariekin jotzen joan, eta ezagutzen zaituzte gehiago musikarien artean. Lehen pausu politia izan zen niretzako. Eta gero Lezon nire lagun baten amak antolatzen zituen, bere kuadrillak antolatzen zituzten festatako bazkari bat, eta bazka lostean egoten zen kantautorea. Eta urte baten etzekatela eta ea nik nahi nuen eta hor hasi nintzen ja herriko plazatan jotzen. Baina herriko plazatan jotzen hasi aurretik, nik ja Lesakako familiarekin eta gelditzen ginen errege egunean adibidez, eta egiten genituen euskal kantu sasoi batzuk. Gitarra eskuan ezagutu zintugun, abesten, kalez kale, agertoki txikietan hasieran, eta gerora etorri da beste guztia, ez? Ikusi zen horre bazela merkatu mauko bat, nik ez nik itzen nuna hain berezia zanik ez, baina zeren nik itzen nuna zan, nire familiekin izaten ditun bazkari afari horiek eraman herri bateko plazatara. Baina dirudinez, sekulako arrakasta lortu nuen, eta beranduago izan zen EITB-ko castingean sartu nintzela bagoazerako eta kantu giro bezalako programan ere bai, eta orduan hor ja jende gehiago ikusi ninduen eta jende gehiago nahi ninduen bere herriako animatzeko. Egon zen denboraldi bat bagoaz saioaren ostean, non aurrak hurbiltzen ziren. Aur desente, eta zen publiko berri bat, non ni ez negon ohituta. Baina, aur horiek ere hasi dira eta etortzen dire nire kontzertutara, orduan oso pozik nago horregatik. Garai horretan esan daiteke bertsioak, kantuen moldaketak zirela zure kantu zerrendaren zutabe nagusia, ez? Kentzen baduzu El Quinto Contenedorren egiten genituen abestiak, hori hasi zen 2016en eta heavy metal diska bat egin genuen. Eta hor gehiago nire terrenora jotzen nuen, ez? Baina lortu nuen musikataz bizitzia, eta hori nik uste dut hori da ni buru gogor jarri nintzena lortzeko, eta hori lortu dut. Orain pauso berri batzuk egiten saiatzen ari naiz, baina hori lortzeaz oso pozik nago eta zorte handia izan dut. Esfortzua eta zortea, binarteko besarkada bat. Zure debuteko diskoa 2023 urteko bekataria izan zen, hor bildu zenituen zure lehen kantu propioak, jantzita zetozen kolaboratzaileekin eta banda bat atzean, eta hori izan zen zure estreinekoa. Hor esan nuen guazen hartzera kontzeptu bat, adibidez, zazpi bekatuena, eta guazen esperimentatzera pixkat horrekin denakin. Kontzidentzia izan zen ere bai, momentu hortan ezagutu nituela lagun batzuk, non estudiotxo txiki bat daukaten, eta hor
sartu ahal izan nintzen esperimentatzera, eta orduan nola aurrezkiren bat banuen, esan nuen guazen probatzera hau, Osea, guztia berria zen, eta nintzen bat ere ikasia diska bat, eta oraindik ere ikasteko daukat, diska bat promozionatzen eta produzitzen, eta orain gustatzen ari zait mundu hori ere. Nik uste nahiko disko polita dela, baina uste dut urrengua borobilago atera zitzaidala. Eta hemen dago ezberdintasuna. Mundu guztik ezautzen dituen abestiak egiten duzunean, mundu guztik badakizki. Eta zureak egiten dituzunean, agian politxagoa izan daike zureak direlako, eta jendeak ikastetxula ikusten duzunean, gehiago emozionatzen zarelako. Hori bai, hori gertatzeko asko jo behar izaten da, eta hortan gabiltza. Niretzazu izan zinen, familiak ide maitatua. Oraindik oroitzen ditu, elkarrekin goize guzkitsua. Eta azken nintzen, ez duen ezagutzen mundua. Liburuak irakurtzen, ez duen hor jartzen, etorkizun. Zure musika bidean bi arlo ezberdin aipatu daitezke, alde batetik baitugu zuzteu gitarrarekin, batzutan biolina lagun, kontzertua eskaintzen dituzula, herriko plaza, bazkari, gaztetxe agertoki txikietan, eta bestetik badugu bandarekin egiten dituzuen kontzertuak. Lehen saio horretan, bakarkako saio horretan, bertsioak dira nagusi, bigarrenean zure kantuak. Bai, bestela gerta daiteke jendeak ezagila nor ari den kontratatzen, eta orain agian zailago egiten da oioki bultzatzea, baina behintzat ez dut jendea engaintzen. Eta ez dut esaten, bai, joanen naiz, joraman ditut beste 5 pertsona. Ez esaten dut da, orain oliokirekin noa, eta egingo dugu gurea. Eta guaindik dago jendea, ez dula nahi, zeren zuk asko induzunean zerbait eta funtzionatu duenean, jendeak esaten dizu, hori nahi duela beti. Ez da erresa aukera ematea gauza berriei. Eta are gehiago ez daudenen probatuta aurreko hau dagoen bezala. Baina nik arriskatu nahi dut eta horregatik konbentzitzen nahi dut jendea, inditxudan ez kontaktu batzuk, pixka bat astu nahi izango nahi, eta saiako nahiz konbentzitzen jendea nire kontu baitzen usteko. Eta hor sartzen dire proiektu berriekin datozen gasto guzik, zeren eta musikariek soldata duin bat merezi dute, eta nik eman behar diet, eta orain daukagun ezagupen mailan agian hori nik galtzen ateratzen naiz. Baina aldi beren arrisku bat da, non nik hartzen dudan eta esaten dudan pena merezi du. Eta hemendik 5 urtea, igual jente gehiok izatzetxu nire abestiak, ez dakit. Orain aurkezten ari zarena, Alienatuta izeneko diskoa da, zure bakarkako bidean bigarren emaitza. Lehenengoa Andoni Oiokiren izenpean egin zenuen, honakoa ordea Oiokiren izenean, eta bertan 2024ean zehar grabatu eta sortutako kantuak bildu dituzu nagusiki, musikalki ere diskoan hitza. Nik jarrok zalea naiz, baina jarroka soilik ingo banu agian aspertuko nintzatek, eta nik ez dut nahi dut nire diska izatea edo zer gauza, baina aspergarria ez. Ez dutzu esaten, diska osoa iguala da, badu abesti bat ona, abesti pare bat ona, eta beste guztia aspertu egin naiz. Gertalitekela hori hainbat estiloko diskatan ere, baina arriskatzen nahi zenean, neure buruari gehiago exigitzen diot, orduan esaten dut. Estilo hau ez dut ezagutzen. Nola ingo nuke nik estilo hau, abestia ona izan dadin, eta estiloarentzako omenaldi modun. Beraz, esan daiteke, zaila dela zentzu batean, zure musika etiketa bakar batean sailkatzea, ez? Bai, bueno, nik pop rockean jarriko nuke. Orokorren, gitarra elementu desente batxulako, baina, gero ere batxu folk elementuak edo elektronika edo... Osea, niretzako erreferente musikalak Queen izan da adibidez, eta Queenek album guztietan esperimentazio desente egiten zituzten, hainbat estilokin,
Eta nire iruditzen zait hori dela jarraitzeko bidea, ez? Diskoa Trintxera Estudioetan grabatu duzu, lagunak izan dituzu produkzioan, kantuetan lagun, baino instrumento pila bat zuk zeuk jo dituzu. Bai, David Escudero leheno komentatu duguna bibolinetan, gero Latxamako Aitor Valcarlos trompeta eta tromboiarekin, Te lleven volandas abestian. Te lleven volandas da diskako erdazko abesti bakarra, nire arrebarekin sortu nuelako, egun batean hor Donostiko portuan elkartzen ginela gitarra jotzeko, lateo pixkatekin, eta beste guztiak euskaraz dira, nik euskaraz abestu nahi dudalako. Gero ere bai nire arrebak parte hartzen du bi abestitan, eta hortaz aparte Garitas aurreko diskan parte hartu zuenak ere parte hartzen du. Eta Xuli Gold, iparraldeko abeslari nitzako nahiko ona da, ni baino beto abesten du. Eta Magia abestian, eta nahi nunin zatitxo bat frantsesez eta zatitxo bat euskaraz. Han bizi diren euskaldun eta euskaraz ez dakiten edo ikastea kostatzen ari zaien norbaitxi abestitxo bat hurbiltzeko esateko ez zaude bakarrik, behintzat saiakera egiten nahi zara, ez dakit. Eta musikaren bidez lor dezakegu zu ere euskarara erakartzea. Nik gitarra sartu dut, gero mandolina ere sartu dugu, gero basua ere nik sartu dut, teklatu batzuk nik sartu ditut eta beste batzuk Garitasek, eta bateria Lurrek sartu du nire Madrilgo lagun batek, dela oso baterien frikia eta produzitzen ditut eta egiten ditu soinu politakin, eta nik uste nahiko ederratea dela, eta gero beste instrumentuk kolaborazioak izan dire. Letretan sakonduz, aipatu daitezke bi letra mota dituzula diskoan, alde batetik gauza pertsonalak aipatzen dituzuna, besteetan gai gehiago politikoak o sozialak aipatzen direnak, letrak beti ere zerbait esateko da, ez? Pixkat pertsonalagoa da, bestea kontzeptualagoa zen, eta hau gehiago nire iritzi politikoak edo aldarrikapenak eta nire bizitzako esperientzietan oinarritutako abestiekin datorrena. Ez naiz bereziki esfortzau letra ikaragarri ona itzen, baina igual datorren diskan letra hobeagoak ingo ditut. Nik uste dut letrai dagokionez, hutsa abestiak daukala letra honena diska hontan, eta gero, agurra abestiak dauka letra pertsonalena esan genezake. Baina letra ona itzea komplikatua zeatik, nik ez dakit zer den poesia ona. Nik musika ona nire estandaretan, nik badaukat ideia bat zer den. Baina poesia arrotzago zaidan mundu bat da. Eta agian hor sakondu behar da gehiago, eta bada jende ezberdina. Bada jendea non prestatzen dion atentzio gehiago letrari, musikari baino. Baina musikariok beti kontrakoa gara horrena. Beti zerbait entzuten dugunen esaten dugu, musika, hemen indu hau, hemen indu hura, ez dakitze, eta jendeari etzaio deus importa. Eta jendeari importa zaio zer sentiarazten dion gauza osotasunean, ez? Eta hurbilena letra da. Nik uste dut pertsonala eta politikoa lotuta daudela. Nahi eta nahi ez, zeren eta mundua dagoen egoerak zu ere individuo bezala afektatzen zaitu. Eta joan zaitezke adibidez psikologo batera eta egin batean konponduko dituzu zure arazoak, baina gero dago mundu bat kanpoan non ezinezkoa den kontrolatzea eta ezin baduzu kontrolatu ikasi beharko duzu absurdismo horrekin bizitzen. Eta hori da bizitzen xarma ere. Orduan hortikan egiten dituzu letrak ere.
diskoa CD formatoan kaleratzen da, plataforma digitaletan ere badago. Hori esan behar dut, Vanessa da Silvak diseinatu zuen. Vanessa da Silva da marrazkilari bat torri zena Portugaldik, eta aurreko diska ere berak diseinatuta da. Eta ni adibidez diseinuen kontuarekin adimen artifizialaren aurka nago, eta nik nire laguna beti ordainduko dut diseina dezan kriston portada. Nik badakit oraintxe bertan artista guzik gaudela horrela, beldurrez, ez dakiula ze pasakoan. Eta nik badakit, nik behintzat nire lagunaren artea baloratuko dudala, eta nik uste lan jatorra egiten dula, eta bueno, ni izan naiteke hurrengoa, osea, etor daiteke norbait, egin adimen artifizialarekin, bira ze abesti indeten, zuk ez tezu abestia egin. Zuk esan dizkiozu lau gauza adimen artifizial bati, eta abestia beak indizu. Hori nezake artista batek 1000 aldiz hobeto. Bueno, nik uste dut. Diskoa disko da eta zuzeneko, eta horretarako banda bat osatu duzu, seikote moduan taularatzen zarete. Aipatu zen duzu gaur egun ondoan eta zer egiten duen bakoitzak. Zuzenean seikote bezala ari gera, dakagu adibidez Nagore bateriatan. Nagore jaiua da, egona da, orain dago bere proiektuarekin Antusuna eta ere egona da hainbat erromeri taldetan. Bateria beharren pada erabiltzen du, hainbat soinu ezberdin ditut, orduan abestien naturarekiko ondo dator. Eta gero koruak ere egiten dizkit, eta edozein emakumerekin kolaboratu dudana diskan, ezin duten ez etorri, berak egiten ditu abestu. Gero, Aratz, Fanango taldeko trikitilaia, eta gurekin ere trikitisa jotzen ari da, koruak egiten ditu, plazerutxa da bea nerekin edukitzea, eta ematen dio toke euskaldun bat guzti honi. Gero daukagu Dani Bajuan, Danirekin egon nintzen jotzen El Club de los Poetas Tuertos taldean, bertsioak egiten genitxun, eta gero daukagu Ander, El Quinto Contenedorrekin egon nintzen berekin jotzen, beste gitarra erritmikoan eta solistan, bilok egiten ditugu erritmikoa eta solista, eta koruak ere egiten ditu, eta orain dago Gonzalo teklatutan, eta hori gara. Ikusten da musika pasioz bizi duzula, hori eskertzen da musikari batean, eta berez imaginatzen dut, hemendik aurrera ere, zuzenen ikusiko zaitugula. Nik uste dut politxena dela ere kantuak zuzeneko eramateko moldatzea. Ematen dio xarma berri bat. Gaur egun gaude perfekzioaren garaian, nahi dugu denak sonatzea diskan bezala, eta iruditzen zait, buelta hau behar dela pixkat gauzak kutrexeago itxeko, baina kreatiboago itxeko jarrera hori, eta hori nik nire taldean nola eramango dut. Gaur egun dijoa dena, klaketarekin eta dena oso, eta ni naiz tradizionalagoa gai. Egun triste eta goizela, euritantak lehioan, zoririk ez datera, kanturik ez basoan, baina ditzen du zure ahotsa, argia ekartzen duen melodia. Egan egingo dugu elkarrekin abestuz. Imaginatzen dut bideo horretan erresago izango dela beti ere bakarkako saioak lortzea, baina imaginatzen dut zure buruan ere bandarekin jo nahi duzula gehiago, ez? Bai, hori gertatzen da, baina azken aldin nago saiatzen dobleteak ekiditen egin baten nik ere bizi behar dudalako. Eta eskaria oso handia da nire betiko saiorako, eta taldearekin lortzeko zailagoa da. Eta nire taldearekin lortzeko zailagoa baldin bada, ez dut pentsatu nahi ere hasi berri diren batzuekin zein zaila den. Zen eta gaztetxe zirkuitua ez denetik zen ura, eta gerozta tabernak gehiago daude restrikzioekin. Eta salak leku batzutan ongi, baina Donostin adibidez ez daude egoera hobenean. Eta alkilatu behar dituzula gaina hor jotzeko, orduan komplikatuago dago egin batean ere. Orduan, alde batetik inor baino gehiago egin dezakeen musika. Eta jotzea ez da hainbeste arazoan, baizik eta nun eta ze baldintzatan jotzea.
hori da daukagun kontua. Beste aldetik oso pozik nago, geroz eta emakume gehiago sartzen ari direlako musika munduan, zen hau izaten zen pixkat kasposua. Bazeuden, baina ez zeuden orain dauden bezain beste, eta kriston artista zoragarrik sartzen ari dire musikaren munduan, eta hori eskertzen da. Dena ez da txarra, zerbait hon esan hauxe da. Musika zuretzako bizitzeko modu bat da, baina azken garaian ere bizimodu bezala ere baduzu ez, lanbide bezala ez? Bai, lanbide bezala da, autonomotan nago, eta zorionez gestore batekin kontatzen ez, eta nik ez dakit zenbaki kontu baitaz, nik nahikoa daukat jotzearekin, gainera dagoen eskari handiarekin, herri batetik bestea, pena ematen dit, esan behar izaten detenen, ezin dut data hori hartuta daukat. Beraz ikusten duzu aukera musikatik bizitzeko hemen herrien askotan aipatzen da ez, Euskal Herrian rock and rollak ez dira dirurik ematen, baina badira zirrikituak ez? Badago aukera musikaz bizitzeko hemen, baina erronka hori hartu behar duzu, eta gainera nik uste dut eduki nula zorte bat, non eskaintzen nuen gauza bat, non etzegoen. Eta orduan, ez dagoen zerbait eskaintzen duzunean, eskaria handiago bilakatzen da, aldi beren zaila dago ere. Bino nik jendea animatu nahi dut, ni animatu ez banitz, ez negonke orain nagoen modun. Batez ere banda mantentzea da zaila, ez? Bai. Nik uste dut orokorren ere ikusi dela aldaketa bat musika munduan, nun lehenago taldeak gehiago ziren eta orain bakarlariak. Eta hori ikusi da, zeren teknologia aurreratu da egin batean, nun ez duzun eraman behar talde bat zurekin, alduzu jarri karaokeko zera bat. Azken aldin kontzertu dire hori, karaokeko zera bat atzen eta norbait abesten. Eta, bueno, egongo da jendea gustatzen zaiona hori, baina nahi 6 persona izerdi patxetan, gehiago iristen zait. Eta, bueno, ikusi beharko dugu nola aldatzen den panorama ere hemendik urte batzutara, eta ea segitzen dudan hemen. Eta ni hemen balin banago da, bultzatu nauen jende guztiari esker, eta edozein momentutan beha jundatxeke. Eta, bueno, hori kontun hartu behar da. Andoni, ederra izan da zure musikabidea ezagutzea, zure disko berrian murgiltzea, eta aipatu dugun bezala, imaginatzen dut, zuzenekoetan ikusiko garela, eta bitartean izan ongi, eta esan bezala, bilan ikusiko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko.